Olimpiadeta, bueno, Parisen dia, olimpiadak, baina zuek gainea beste nobaitea, zoazte olatuan bila, ezta? Bai, gu zagoaz taitira, Polinesia Francesa, egia da oso urruti dagoela, baina, bueno, hola desiditu du, así que gogoazko Eta ze, osegorreko olatuak eta txikillak irutze zitzaizkizuen, eta ze, derrementean Polinesia, Eundoko olatuan bila. Justo udara da, orduan udaran, osegorren da, hemendik ganez da olatu asko, así que... Eta area zuazte olatuan bila, eta ze txitxare jarri altzaizkizuen, Eundoko olatu hartu berdezu, ezta? Kiston marroia, inde, bai, Kiston marroia, baina, bueno... Aurre ateak, osea, lasaion. Bueno, hainbeste lorpen eukituzu, ja nire, hain gaztetatik surfian guantxe zedak zazu, 18 urte? Emeretzi, jope. Eta ja, Europako txapelduna 3 bider, ezta? Ez banaiz nazten, juniorrian. Junior, bai. Hombre, guandik oso gaztetxua, zea, etorriko ja bestiak. Eta, geho, pantinen irabazi zenuna Eundokoa izan zane bai, ezta? Horik izan izan zan, azkenean, izan zan, lehenengo kuezia, hortaz aparte, pantinen, beti izan dela kiston txapelketa, kiston munduko honenak etorri dia beti danik pantinea, así que egia esan kistona izan zan. Kistona izan zan, egia esan, kuese bat nahi du esan, Bigarren maila izango zan, baina ja munduko mailako txapelketa bada. Eta, bueno, eta hori eta gero etorri da lorpena, funtzia bueno, lortu ezue zailkapena olimpiadetako. Hori, kistona izan da, ez zen duten espero, horren bila juntzeat eta etorri da, o nola izan da historia? A ber, nik ustez, Nadia da handi bai juntzeala horren bila, ni nola lesinotan joan. Bai. Etzaren. Zenukan hainbeste... Osa, ni gainean lehenengo mundiala zan. Orduan, nire idea zan, jutia, disfrutatzea. Azkenean, kiston ekipuak egin doa zen, dana gaztia ezean, osa hori, kiston goia izan zan. Kiston ambientia duki genuen, da ni hortan joan, osa, disfrutatzea. Gozatzea. Belaunakin ritmoa hartzea. Eta, bueno, azkenean gertau zan. Ez genuen bat espero, baina, bueno. Ezin duke jau. Ze hona izan da, egia esan, hemen Euskal Herriko zurlari guztientzako aritzekintzun bezala bere garaian Eundoko arrakasta eta hor gelditukoa betiako, zuekin dezuenare betiako gelditukoa, Betiako olimpikoa gara, Bai, oso ona, ikiarria izan da. Bueno, eta bertako olatua, area, nik ezautzen dut olatua, baina ikusita, olatu hori ez eta hartu. Taupoko olatua da, ezta? Zer, hor prestaketa zendua bihar dezu, bueno, zu zendu zaude eta indartu zaude, baina buruare hotza eman bihar da area, ezta? Bai, nik uste oso garrantzitsu izango gala, burua oso preparauta jutia, ze etxe hori dituta. Azkenean, zuk bakizu, hemen solatu dauden, zautza txikilla, horrua txikilla, adana txikilla. Oen playa gris, roka puta, eta holakoak ematen hasi berko zea, ezta? O roka zurda, o esatean nahi, ezta? Roka zurda, bai, lo único esta temporada, baina, bueno. Ze ona. Zeratik, bueno, kontatzeko jendiai, ze karakteristika dazka olatuak? Ze desberdintzen da hemen olatu batetik, adibidez, ondartza bateko olatu batetik, olatu horretara? Bueno, azteko korala dala, ez da... Korala da, arroka, haitza dago azpilan, ezta? Baina pintxuakin, bizilla gaina. Hori lehenengoz, osea, horrek azkenean, geztu asko kubritzen, orduan, eroitze bazea edo zer gauz aldezu... Eundoko besarka da eman koralai. Gusta gauzkoa korala, muchos cariñitos. Cariñitos. Eta gaina geho limoia, mambiar da gaina, mina ematen bazo, ez da? Mina zeanean koralakin, esaten du ez, ni gertatu izan gaina indozenzial den, koralak harrapatzen baizu, geho infektatu itea mordo bat, eta ateatzean nian limoiakin igurtzi behar dago, limakin iten duean, eta kiston bina emateu, baina, bueno, inbiar bada, inbiar da, eta aurra, bueno, eta korala, ze iten du horrek, nola hor koral bada, eta koralak iten duen, Eundoko koska urazpian, hor etortzen da olatua, eta hemen, pixkanak apuzkatzen anaztea, han, deitzen da, eslap da bezala, eta hori da, olatua, momentu baten altzatzen da lagora, eta Eundoko tubo egiteu gaina, ez da? Bai esker eta bai eskubira. Eskubira bai? Eskubira ez? Ez dakit. Eskerra gehiago, igual. Nik ustez beti da nik eskerra izan dara. Baina bai, hori, azkenean da, batez ero olatu bat ez gaudela oituta, bueno, nita Nadia ez gehon, handik kasuan, handi bai ondalaan, orduan hori, pixkat. Horrek da, azkenean imponi huiteu asko pila bat, así que... Bueno, baina preste hongo zea, ez da? Preste hongo zea, eta zer remeio, ez da? Preste ez, baina, bueno, ez da remeio. Eta horre bai, azkenian, zuazenean futbol partidu batea, osoaz basketeko partidu batea, kantxa hor dago eta geldik handago eta beti antzekua da. Baina hemen, alda egon 2 metroko olatu bat, metro batekoa edo 4 metrokoa. Orduan, hor asko aldatzen ja panorama, ez da?
Bai, gaina, bueno, bakarrikan 9 egun daude, baina 9 egun horietatik 4 bakarrikan alditeu, bueno, aldia erabili, osea, ez dakit bat, Osea, 9 egunetik 4 honenak erabiliko dira. Oida, orduan, karo, vas sin saber, osea, igual dago metro bat, ojalá. Eta esateko, gaur ez da ingo bi arriru daudela, eta osea, zu nahi oso pixka lasaiago dotia, usten dezu abantaia gehiago ukiko ituzula aurreiteko? Ba, nik usten danak nahi deula, handik ine bai itzaiten da, hori handik esperientzia dakala, beak nahi hori, metro bat, metro terdi bi, dala, teapo polit bat. Ez que hori da karratua da olatu, bider bi, esateana, ez da? Eundoko, esatea, ez da bi eta hola, bi bider bi. Ez. Eta gaina hor, nik ustetzen oso ondo prestauta joan bestea, eta mentalkiri bai, zeratikan, hor Formula 1ko karrera baten sartia bezala da. Hor, esaten zuen bezala, oso hotze hon bertzea, olatuan sartu eta linea hartu eta kistontu bat egiteko, ez da? Oida. Jan ikusiko, ja nire urteko tu ega ondien egiten.